zauzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz, Jaiko jauna, zure beti errokitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu dezu bautista zure zerbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin Jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Joan apostoluaren epistolatik. Zenide maitero, gu ondatik dakigu, eriotzatik bizira aldatu gara. Zenideak maite ditugulako. Maite ez duena eriotzan dago. Bere zenidea gorroto duena gizon hiltzailea da. Eta badakizue gizon hiltzaileak ez daukala edegar betiko bizitu. Hontan ezagutu dugu Jaikoaren maitasuna. Harek bere bizia eman baitu gugatik. Guk ere gure bizia eman behar dugu zenideentzat. Jaunak izan. Eta nik arinduko zaituztet. Arrezazuen ere uztarria eta ikasi ligatik. Bihotz bera naiz eta apala. Eta arkituko duzue zuen arimentzat atxeden. Nere uztarria leuna baita eta nere zama arina. Jaunak esana. Zatozte nigana. Nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Horrela esaten digu gure jaunak. Egin gaituen eta maite gaituen gure jaunak. Eta hitz hauek, Jesusen hitz guztik bezala, betiko balio dute. Egoera guztietarako, pertsona guztientzako, garai guztietarako, edozein modutako, esan genezake, egoeratako, denetako balio dute hitz hauek. Azken finean, Jaungoikoaren hitza bizirik baitago. Ez da, orain dela 2000 urte esandako esaldi bat eta historiarako gelditu dena, baizik eta bizirik dagoen hitz bat da. Eta beti gaurkotua dagoena, beti balio duena, eta denontzako esan genezake adierazgarria dena. Denoi hitz egiten baitigu. Egia da
baina bai modu egokituan, kultura bakoitzean, garai bakoitzean, pertsona bakoitzarentzako dagoen egoera diferentetan. Eta gainera, esan duke, Jesusen hitz guztien bezala badituela halako bi ikuspegi ezberdin. Alde batetik balio dute gure eguneroko bizitzarako, mundu honetarako. Hau da, Jesusek halako aholku edarrak ematen dizkigu, ongi egon gaitezen mundu honetan, elkar maitatuz, elkar lagunduz, elkar ulertuz, elkar barkatuz, eta halako egoera justoak saiatzen bakea, alaitasuna holako gauzak nolabait ere konpartitzen saiatzea gure eguneroko bizitzan. Baina Jesusen hitzak ez dira bakarra mundu hontarako, balio dute baita ere beste mundurako. Betiereko hitzak dira, eternitateko hitzak dira, eta heriotzaren ondoren ere balioa dute. Eta hitz egiten digu Jesusek betiko bizitzaz, ez bakarrik betiko bizitzaz, baina ez bakarrik gure eguneroko bizitzaz. Bietako balio dute Jesusen hitzek. Horregatik, gaurkoan entzun ditugun hauek zatozten igana nekatuok, lanpetuok eta nik arinduko zaituztet, balio dute gure eguneroko bizitzan. Une gogorretan, nekatuta gaudenean, triste gaudenean, laguntzan, premian, sentitzen geranean, Jesusek esaten digu, zatozte nigana. Baina balio dute baita ere, heriotzaren ondoren ere, eta gaurkoan, Bautista despeditzen ari geran honetan, berak entzungo ditu, segur asko, gure esperantza Jesusen ahotik, zatoz nigana, Bautista nekatua, lanpetua, eta nik arinduko zaitut. Hoxe da, Jesusek denoi eman nahi digun halako deskantsua, atsedena. Heriotzaz, hitz egiten degunean, Biblia beti agertzen zen nolabait ere, atsedenarekin, loarekin, erlazionatua. Halako harreman berezia izango balu bezala, nolabait ere metafora bat, baino parienteak balira bezala. Loa, atsedena eta heriotza. Egunaren kabuan, neke eginda lotara joaten geran bezala, biharamonean antxatzeko, heriotzan ere, esan genezake bizitza denago edo beranduko bukatu daiteke, modu batera edo bestera, baino azken atxeden hortara goaz, baino Jesusek esan digun bezala piztueraren itxaropenarekin. Ez dela dena bukatzen alde batetik gure harima jangoikoaren presentziera dijoalako, eta bestetik azken piztuera egun horren zain gaudelako. Gaurkoan hoxe da gure esperantza. Alde batetik, hileta guztietan bezala, saiatzen gera, hildakoak despeditzen, merezi duten bezala, gaurkoan Bautista, eskerronez, mundu otan egin ditu gauza guztien gatik, otxoki, barabarkoa, hemen arrazkinen egondakoa, eta bihotz guztitik despeditzen dugu. Bestetik, familiari laguntzen saiatzen gera, gure gertutasuna erakutsiz, nolabait ere saiatuz, zuen bine ere konpartitzen, zuekin gaudela erakutsiz. Eta azkenik, gure fedean jangoikoari eskatzen diogu. Eta jangoikoari eskatzen diogu itxaropen sakonez, itxaropen osoz, jangoikoak egin bai gaitu, maite gaituelako. Eta zoriontasuna eman nahi digulako. Eta hoxe eskatzen diogu, Bautista gure senidea, goiko zeru hartan har bezala. Eta han atsedenean egon dadila, zoriontasunean, eta baita ere handik gure alde egin dezan.
Senideok, egin dezagun otoz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoik hori eskaintzerakoan. Jainko guztizona, Bautista zure sartutzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen, zure semea salbatzaile itortu duenak, epaile errukitzu arkidezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Salto jangoiko alguztiru beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien aldein da, gu guztiok betirako gehiez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen digula. Santu egizkizku bada, hogitako hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeraziko ala, hogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio gotatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin jariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio gotatik, hau ere odolaren jariz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere odolaren. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Goita Santuarekin, Frantzisko Gartzearekin, eta ez izan guztik
izatea. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zure gana eraman duzun Bautista. Gogoan eduki dezakegu ere, bere emazte Maritere. Baita ere, Bautistaren eta Mariteren familiako defuntu guztiak. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak etildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argita. Errokizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jagoikoaren Ama Maria doatxoarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, ekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zut esan da apostoluei bakea uzten dizuen bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman jozue bakea. Jangoikoaren birkosa. Munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Araizko herri gehienetatik joan gara eta ohar txiki bat. Aurten San Miguel ez da etorriko Araizko herrietara. Beste herri batzutan ere bada joan da, baina eske Patzko astelehenean astemailera bat ezaetan da oraindik erabakia hartu dutela edo ez dutela edo San Miguelen edo. Eta guk hartzen dugu. Bueno, nik esaten duten, nire komprometitu gabe, aurten San Miguel ez da etorriko Araizko herrietara. Eta familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean etorri guztioi bautistari azken agurra egitera, familiari gure samina hauetan laguntzera, jangoikoari haren animaren aldea erregutzera. Eta bukatu horretik, gero bigarren ez emango dugu, hemen tokatzen da aurreneko igandean, Pasko igandean izango da. Apirilaren 4ean, 12:00 bezaltan berriz ere gogoan hartuko dugu hemen Bautista. Eta bukatu horretik, azken arresponsoa egin dezagun.
gero, eta ez. Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu bautista gure anaia, janari honen bidez, Kristoren betiereko maila iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, bere ikaz aintzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Ez da.